Amona, hau da azkena. Zenbaki ordinalak 2, azkena eta garren ordezkatzeko puntua. Aupa lagunak, zelan, dena ondo? Saio honetan gauzak, pertsonak edo ekintzak zenbatzeko garaian hauen ordena zein den adieraziko duzu, ahoz eta idatziz. Adibidez, hau A2 mailako 60. azalpen bideoa da, eta ni maila honetako 3. irakaslea naiz. Eta zein izango da A2 mailako azken bideoa? 80. bideoa izango da azkena. Eta zuri, zenbatgarren bideoa gustatu zaizu? Aitorrek txantxa bat grabatu nahi du YouTubeko jarraitzaileentzat. Amona, gauza bat kontatu behar dizut. Zer gertatzen da? Ez dut bideo gehiago grabatuko. Hau da azkena. Ai ama, zergatik? Pasio berri bat daukat. Orain ez dut YouTuberra izan nahi. Ordena adierazteko zenbaki ordinalak erabiltzen ditugu. Eta euskaraz honela adierazten dira. Zenbakia letraz idazten badugu, garren amaiera jarriko diogu. Adibidez, 4. bideoan Aitorren urtebetetzea ospatu zuten. 5 zenbakiarekin garren atzizkia jartzean amaierako T hori galdu egiten da. Ikus adibideak. 5. solairuan bizi naiz. 15. postuan iritsi da korrikalaria. Zenbakiak, erromatarrak eta arabiarrak digituz adierazten baditugu, garren atzizkiaren tokian puntua jarriko dugu. Marratxurik erantsi gabe. Ikusi adibide hau. 5. bideoan, kroketa lehiaketa antolatu zuten Aitorrek eta Juanik. Bat zenbakiari ez zaio garren atzizkia jartzen, beste forma hauek erabiltzen dira. Ikus taula hau. Lehen, lehenengo, lehenbiziko. Aurren, aurrenengo, aurreneko. Ez da zuzena, 1. forma. Izena aipatu nahi ez badugu, bere kasu marka zenbaki ordinalari jarriko diogu. Lehenbiziko bideoan animaliei buruz hitz egin zuen Aitorrek. Bideo hitza ordezkatu nahi badugu, lehenbizikoan animaliei buruz hitz egin zuen Aitorrek. Azken elementua edo atzean dagoena adierazteko aukera hauek ditugu. Azken, azkeneko eta azkenengo. Adibidez, hau azken bideoa dela esan dio Aitorrek Amonari. Bideo hitza erabili nahi ez badugu, hau azkena dela esan dio Aitorrek Amonari. Eman digituz letraz dagoen zenbaki ordinala. Hau, A2 mailako 60. azalpen bideoa da. Eman letraz digituz dagoen zenbakia. 5. bideoan kroketa lehiaketa antolatu zuten Aitorrek eta Juanik. Zein da zuzena? Lehenengo irudia asko gustatu zait, ala lehen irudia asko gustatu zait. Biak dira zuzenak. Moldatu esaldiak bideo hitza kentzeko. Lehendabiziko bideoan edo lehendabizikoan munduko 5 animalia arriskutsuenei buruz hitz egin zuen Aitorrek. Hau azken bideoa edo azkena dela esan dio Aitorrek Amonari. Zenbaki ordinalak adierazteko moduak.
Urrenkera adierazteko lehenengo osagaiari bat zenbakiari ez zaio garren atzizkia jartzen. Nola jokatu izena aipatu nahi ez dugunean. Azken elementua edo atzeatzean dagoena adierazteko aukera hauek ditugu. Nola jokatu izena aipatu nahi ez dugunean. Adio, eta ondo izan!